Egun hon lehenengo eta behin, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko baita ere bi koordinatzaile hauei. Beraz, niri tokatzen zait hasteko oraingo honetan goitik hasi eta pixkanaka hurbiltzen joatea gure mundura. Eta horretan lehiatuko. Ni hasi nintzen pixka kontu honekin, beti izan dugu guztio bezala ba interesa teknologiarekin, hezkuntzarekin eta bar, baina liburu hori agertu zanean 2010. Urtean. Open in Up Education, MIT-ik atera eta bere momentuan, egin pentsatu nuen, koño. Pues MIT-iko tipo hauek honen ardura hartzen badute, ematen du zerbait badagoela horren atzian, gu ari gara hemen gure aldetik gauzak egiten, eta ematen du badagoela benetan mugimendu potentea. Bain? Eta gustatu zitzaidan hiru punto, hiru atala aipatzen bituelako zeinetan sustatu egiten dula Open Education hori. Open Technology, Open Content and Open Knowledge. Teknologia irekia, ezagutza eta eduki askea edo irekia. Bai? Beraz, hiru zutabe horietan aritu beharko gara pizkatxo batez. Eta ikusten badugu baita ere, ikastaronek, ipini bitunak, helburuak edo gaiak, ikusten dugu kompetentzia digitalak, irritarrenak, irakasle ikasleenak, irakasteko ingurune virtualak, nork bere ikasteko ingurunea edo ple famaturi, ple, baino, antolakuntza mailan, komunidade mailan sortua, guzti horiek dira hitzak eta kontzeptua datozela teknologia mundutik. Hezkuntza teknologiaren aritik atera diran kontzeptuak dira. Eta orain pixkat ateratzen dira hortikan eta beste esparru batean kokatzen dira. La teknologia ez da geldirik handagoen zerbait, kontinuo batean, ikusi egiten dugu eta egile horri kasu egiten badiogu, Geraldine Connor, tipa interesantea da, ba, timeline batean idatzi egiten du, zen nolako punto interesanteak egon izan dira azken urte hauetan. Learning Analytics horretan gelditu egiten da, gaur egun hortik antiraka izango duke pues, realidad aumentada. Eta nahi dut markatu hemen bi puntu usteet importantiera gure etzako. Bata hemen, Learning Objects, eta behitu nun kokatu egiten geran, eta bestia hemen 2000 urtean gutxi gora bera Open Educational Resources. Edo bi horiek izan dute garrantzia handia pixka gure munduan gauzak zabaldu egin nahi izan dugunean. Ez dugu asmatu moduan, hori ere egia da, baina horretaz hitz egingo dugu. Bai? Gero etorri dira beste gauza batzuk, e-books eta horren munduan aukera ematen du badagoela erresago gauzak beste modu batez egiteko, testu liburu munduan. MOOC inguruan ematen du badagoela beste aukera batzuk gauzak egiteko, eta ez dakit hori aprobetsatzen ari garen. Bueno, ez gera aprobetsatzen ari, zuzenean. Bai? Pasaben astean eskatu nion Google Trends ari pixkate irudi hori egitea. Eta bertan, markatu nahi izan dugu, lau kontzeptutaz Google bilatzailean egon izan dira mugimenduak, bai? Joerak. Eta aukera ditut honako hauek. Berdez dagoena, Open Educational Resources. Recursos educativos abiertos. Bai? Kosten dugu, bere interesa hortxe dago, ez du gora egiten, ez du bera egiten, askoz berago be, ezin du egin, baina mantendu egiten da. Ba, Open Education horrela hartuta, edukazio irekia da gorriz, agertu egiten dana, oso pareko ibiltzen dana. MOOC mundua daukagu hemen eta e-learning mundua daukagu hemen. Aldea badago handia. Ez du ematen, ez MOOC munduak ez da e-learning munduak tiratu egiten duela bi kontzeptu hauetatik. Ematen du badoa zela bi mundu ezberdinetatik. Bai, interesa hezkuntza irekiarekiko ba ez du ematen handia denik. Eta arrazoia neurri batean hemendik dator, nik uste dut. Hau ere zaharra da, gure munduan zaharra, 2010. Urtean,
Chris Anderson eta Michael Wolf, bi tipo guimaiako tipuak, atera zuten unoko artikulu hau. The web is dead. Hile inda. Web hile inda. Larga vida internet. Gora internet. Baina web bezala hile inda. Horrek esan edo, altzatu egiten garela, goizean goiz, hartzen dugula gure eskuko telefonoa, gure tableta, sartzen gara gure aplikazioaren batean, ea zer gertatu dan, bagoiaz gero, en fin, Spotify denarako entzuten, aplikazio munduan. Eta gaude denbora guztia konektatuta, baino ez gaude konektatuta lehen egoten ginen bezala web munduan. Web badu tokia, elkartzeko toki jakin bat, eta dakar berarekin, zeizango dugu, ezaugarri batzuk, posible egiten dutena, elkartrukatzea informazioa, guztiok ulertzea, ikustea, dispositibo guztetekan, eta bale, eta bale, eta bale. Bueno, gaude beraz konektatuta, baino webaren interesarekiko ja ez dago. Beraz, mundu zabal haundi hori, posible egiten duela elkartzea, sakabanatu eginda. Arazo. Ez da edo zein Chris Anderson jauna. Euskal Herrian egon zan 2006 urtean konferentzia batzuk ematen. Eta tipo honi zor diogu de long tail itxas luzea konzeptu famatua. 2004 urtean web.0 mugimenduan bera izan zan sortzaileetariko bat. Beraz, berak esatea momentu jakin batean, wow, akabo. Pues esta gauza txikia. Itxas luzea kontzeptua, kontzeptu importantia da, zenietan, bueno, negozio kontutan dabil, baino erakar genezake gugana, bai? Argi adierazten du, pues gauza, en fin, badaudela itz importante batzuk hementze, baino importantena, haundiena, jende gehien dagoena munduan, hementze dago, bai? Itxas luzea. Itxas luzea dakar honek. Tipoa bentsat atentzioa ditzeko modukoa da. Sekulako kontroversia sortu zuen honek. Eta antzi daukagu Sir Tim Berners-Lee, webaren internet sortzaileetariko batek, erantzun egin zion momentuan beste aldizkari barian, Scientific American. Long life, the web. Ez da posible. Hau ez da bidea. Webarekin amaitzen badegu, zabaltzen dugu ateak beste hainbat arazoetarako. La neutralidad de la red, guztiok eskubidea bera izan, emititzeko, informazioa jakitzeko, ez desberdintzeko eta undienei aukera gehiago, abiadura gehiago, toki gehiago ematia, arazo guztiok datoz bide hortatikan, por la neutralidad de la red. Open standards and neutrality. Beraz, ezinbestekoa dana guztiok elkartzeko mantendu egin beharra dago. Mundu horretan gaude, hasiera batean aplikazioak sortu egiten dira, sortu egiten ziren, pues leheno web munduan zeuden programetatikan, bai? Hortikan, beste mundura, mugikor mundura, baina hori kontu zaharra da, egun jaio egiten dira, bertan, eta ez dute interesikan beste aldera joateko. Atomizatu egin dugu audientzia. Eta ez hori bakarrikan, aplikazio horiek nahi dute web osoa jan, web osoa bihurtu, bizi, harremanak izan, notizioak irakurri, bideoak elkarbanatu bertatikan, Facebook zen beste edo zein. Bai? Fagocitar la web, jan egiten dute. El todo, o la parte, quiere ser el todo. Hamburroka hundia dago. Bai? Adibide bezala, Zarin Denzel, lo que menos me importa en la web, fundador de Twenty, uno de los importantes de Telefónica, lo que menos me importa en la web. A mí es lo que más me importa. Claro, está erresa. Horregatik gango pentsatu behar dugu beti zen nolako bidea jarraitu behar dugun, badobe tendentzia batzuk munduan interesantia diala. David Wiley, sortutako terminoa, licentzia restriktibo batekin publikatzen den edo zer.
lizentzia restriktibo batekin publikatzen den edozein motatako edukia, edozein gauza. Zuzendariak aipatu egin ditu, bete beharreko baldintza batzuk, zera horiek, ez da, eduki horiek. Oso importanteak dira. Bost baimen, bost ezaugarri mantendu behar dugu mundu honetan oso argi. Esateko mundu honetan aritzen garela. Ematen du gauza normalak eta errezak direla, baina begiratu barnera eta ikusi guk erabiltzen ditugun gauzak, dokumentuak, materialak, betetzen ote duten. Jarri ez denengoz inglesez, 5R bezala ezagutzen dialako, ze hitzak inglesez R-arekin nazi egiten dira, oso sintetiko esaten dira beraiek, bera egizuten, pum-pum-pum bere ala. Bai, baina oso ingeles erraza da eta erraza ulertzeko, mantentzeko. Guztio jakin izan dugu, nola momentu jakin batean, Amazonek ditun Kindle horretan, sartu intzian, liburu batzuk egiletatikan kendu egin zuten, arazo batzuk sortzen zian, eskubidekin eta bera. Osa, norberak erositako liburuaren jabe behez da. Wow, hori erosita. Erosten ez dugunok, pues, edo gutxi erosten dugunok, pues, fin. Erosten duena besta jabe. Mantentzeko, geizteko, duplikatzeko, gordetzeko, gestionatzeko, ba, eskubidea izan behar dugu. Badegu. Badegu gure materialarekin, hainbat aplikazioetan utzi egiten dugun momentuan eskubide hori. Berrerabiltzeko, egokitzeko, hori gure eskuetan dago, guk sortu egiten dugun materiala, materialari eman behar diegu baldintza edo ezaugarri horiek, bai? Birkombinatu, birbanandu, beraz eskubide batzuk gorde egin behar dugu, baina guretzako, eta gure komunitatearentzako gorde behar dugu. Horrek behartu egiten gaitu modu jakin batez lan egiten. Eta programak eta aplikazioak aukeratu egiten degunean ere, kontu handiz, ikusi behar dugu behintzat, zen olako aukerak ematen bizkiguten. Nahi baldin badugu, bizka mundu honetan aritu. Bai? Komunidadea sortzeak dakar berarekin, jakina, aukera izatea, konpartitzeko gauzak, berrerabiltzeko, batak besteak, enfin, beste baten lanak, eta bar. Bai? Hori horrela da. Baina askotan aurkitu egiten dugu, egin izan duguna aplikazio batekin, inkompatiblea da beste formatuakin, beste batean sartzeko, titi, tata. Eta orduan zer, orduan nire ikasleak behartu egin behar ditut sartzen aplikazio jakin batean eta horrekin lan egiten, agian iOS-ekin, edo agian Windows sistemarekin, edo agian beste sistemarekin, edo bilatu behar dugu beti, aplikazio batzuk, neurri batean, kompatibleak direnak, horret pizkat mugatu egiten gaitu, baina gure ardura da, erabakitzea. Ez ki hau da errexena, bai baina, batzutan ez da nahikoa. Bueno, zailtasunak ez dira zirte mundu honetan, baina, ala ere. Bai? Jakintza azkea, esto ya es imposible para mi. Lo del procomún robusto, enaz kapaza esateko euskera, zabierak lagunduko dit gero. Bai? Viendo aporta precisión del significado del término abierto cuando se aplica el conocimiento y promueve un procomún robusto. Un procomún robusto. En el que cualquiera puede participar maximizando su interoperabilidad. Bueno, pero para dar euskera, saukeria y custeco, definición baño dato lorrela, dato de saugarriekin. Es dato lorrela, taena maquinet, hágase. Contúa sírala. Aukera baldima de gujendiari. Horra ertzeko, erabiltzeko, aldatzeko, konpartitzeko, orduan izango gara mundu horretan. Baina da beraz, bereziki lehenengo eta behin da jarrera kontu bat. Ez dago hemen zailtasun teknologikorik. Jarrera kontua da. Nahi du, batek, pixka mundu honetan zartzia eta mantentzea, jarrera bat da. Jarrera personala eta kolektiboa ere bai. Gauza batzuk ondo egin izan dugu, baina beste gauza batzuk gaizki egin izan dugu. Zer egin dugu ondo?
Open Training Platform, UNESCO duena, bada arrakastaren kasu argila, kasikan gehiena inglesa, zizan dugu, bai. Bai, posible da beste hizkuntzatan publikatzea bertan, baina ibai nagusia zein dan ezagutzen dugu. Hori ondo egin dugu. OCW ekimen horren baitan, atera izan diren materialak ondo egin izan dira, baino ez erabat ondo. Ondo, baino ez erabat ondo. Hartu behar dira ikastaro horiek oso osorikan, ez da erresa hartzea bertatikan zati bat, elkar kombinatu, titi, tata, OCW horrek ez du betetzen guk bete nahi ditugun baldintza guztiak. Hala ere, eskura jarri egiten ditu interesatuten pertsona guztiengan, goi mailako material batzuk edo zein hizkuntzatan. Euskal Herriko Unibertsitatea, orain urte batzuk sartu gintzen horretan, 8 urtez badaramatza dokumentuak sortzen, hizkuntza bi hizkuntzatan, dokumentuak sortzen ez, courseware denean, kurso ikastaro moduko materialak dira. Ez dira material txikiak, learning object bezala, bezik eta kurso osuak. Baina irakaslerik gabe garatu beharrekoak. Bakarrikan antze dago informazioa eta norberak nahi duenean tak erabili dezake, erabiltzeko aukera osua dago, bueno, bere ekintza formatiboetan, beste elementu bat bezala, eta bat. Ondo, hori da beste gauza bat ondo egin izan dana, MOOC munduan gauzak pixkat, bueno, han daude, baina printzipioz baita ere utzi egiten du. Ikasle eta irakasleen esku material ugari erabili alizateko, ez da repositorio bezala, baizikan eta da baita ere ikastaro oso oso bat. Materiala kasu guztietan, gehienetan, behintzat antze dagonez eta kursua martxan egonez aukera dago materialak ikusteko eta geizteko, badaude bideotan interesanteak, duarikan gabe. Gu baditugu baita ere gure unibertsitatean, hainbat MOOC aritu antolatu aurrera eraman dugula, usteet 9 diala, fitxa guetan. Gehienak erderaz eta beste batzuk hizkuntza bietan. Hizkuntza bietan eta gero bideoen itzulpena hiru hizkuntzatan. Zenbait ikasleak edo erabiltzaileak aukera dauka informazioa eskuratzeko euskeraz edo erderaz normalian, bai? Miriadas plataforma famatu horren bitartez. Hortxe dago baita ere material betetzen duela neurri batean gure nahiak ikasleen eskura. Eta hau da beste teknologiak dakarren berarekin beste intentona bat, interesantea ematen du, OpenStax, zagutzen ez zuten, OpenStax liburuak egiteko tokia. Liburuak geisteko baita ere tokia. Hemen, irakasleak, egiten bituzte euren dokumentuak, ja ez dira agrega, zuka ipatu ez zule, no, agrega bezala ze dokumento txikian, baizikan eta liburu osuak, bai? Liburu osuak. Baina liburu horren edo zein zati parte bideo argazki tekstua erabiltzeko, berrerabiltzeko zati bakar hori berrerabiltzeko eskubide osoa dezu. OpenStax horrek onartu egiten du, ez bakarrikan geiztea horiek eta registratuta gero, aukera ematen dizu, edo ematen dizu, nola esango dugu, txantilloia handelan txeko bat, zeinetan norberak egin dezake bere tekstua nahi dan eskuntzatan gaur eguneko baliabidetaz baliatu. Bideo, argazki, titi, data, insertatzeko, eta bar. Bueno, Pokemon Go. Oain dauka, edo nahi du izan, ikusiko nola baitzen den hau, berri da aumentaba, eta Googleen, Amazonen, teknologia bela erabiliz, nahi du aztertu erabiltzaile bakarraren joera, ikasle bakarraren joera, eta orduan ezan egiten dio. Eta honoko hau, eta honoko ariketa hauek, eta beste ofertatu beharrean, beste gauza batzuk, honek ofertatu egiten bitu, zeregin akademikoak.
Lengo kuriosoa da Amazonen metodologia edo teknologia bera erabiltzen duelako. Guantikan dago, nola esango dugu, en fin, lehenengo urratzetan, baina hori da zungoa, lo que faltaba, que decir otro, lo que faltaba. Pero, en fin, beste gauza bat ematen du, arrakasta ari dala izaten, bai? Dena doain, ez bakarrikan libre, netan da libre eta doain. Libre software libre dalako eta doain dalako registratzea, gauzak egitea, jistea eta konpartzitzea, gauza biak, bai? Zara, gauza batzuk ari dira egiten, baina hala ere horrek ez dauka behar adineko indarrika, bai? Gure zuzendariak aipatu egin du, momentu jakin batean, arazo metodologikoak edo zeregin metodologikoak, irakaslegoaren prestakuntza, atera da, bat, hemen, kontu hori, ze gertatzen da horrekin. Boz horretan ere, askotan kale egin dugu, ez dugu asmatu. Eta ez dugu asmatu bereziki teknozentrismoan zentratu garelako. Teknologia importantena, aparatua bera, aplikazio importantena balitzezala. Eta bide bat baino ez da gure gauzak aurrera eramateko. Teknologiarekiaren kasuan gauza bera, erramienta bat baino ez da. Ez dauka zentzurikan, ja teknologietan zentratzea, gauza batzuk jakin egin behar dira, esan dira jakina. Baina ez dugu master bat egiten, aplikazio bat ikasteko, ez du egiten. Prestakuntza bai, baina prestakuntza ez datza horretan. Bera, siginten degunean, ez esango denek, gaitasun digitalak ez dira bakarrikan esango teknologiko. Metodologikoak, bai, eta bat, bestela jai dugu. Txartela bat sortuko dugu, IKT txartela versión 2, 2.0, IKT txartela 2.0. Ez da izango bakarrikan... Nik penko ingo nuke beti, zuk ez dakizu, hori, ez dakit, ez dakit. Gaina ez derabiltze programa hori, ez dakit. Dona de montere ikasiko eta nire, ez dakit, ez derabiltze. Fuera, suspendido, ala, venga, a septiembre. Oituta gaude, ez datza horretan, ez datza horretan txartela, ez datza horretan kompetentzia digitala. Beste zerbetetan datza. Da nola elkartu ikas, irakas prozesu batean, nola zartu, teknologia kontuek, ze metodologiarekin, ze lortzeko, horretan datza kontua. Eta hori ez da, normalean, pertsona bakar batena, zarea importantea da. Ea hemen egiten dan zarea funtzionatzen duen, baina teknozentrismo arazo bat den bezala, gehiegi zentratzea gugan ere arazo bat da. Ezkatatera behar dugu, lehioak zabaldu egin behar dugu, ikusi beste batzuk egiten dute, neurri handi batean gut ditugun arazo berdinak edo antzekoa eta euskate hainbat tokietan. Bueno, ez du ematen kompetentzia digital bezala, elkar komunikatzeko, modu elektroniko batez, eta balitz, bakarrikan gure artean hitz egiteko jartzia, zango da hitz egiteko, bakarrikan. Eredu konzeptual gutxi irakaslegoaren prestakuntzarako. Ez dugu jakin, ez dugu asmatu, ez dugu jakin nola sartu. Eredu bezala, famatuena, modan dagoena, ez eta berri-berria ez izan, Kohler jaunari esker, ez ezako zaren hombre impresionante TPACK. Dakaro, kompetentzia digitalaz hitz egiten degunean, kokatu behar gara hemen, tokio honetan elkartu egiten dira, en fin, kompetentzia digitala kontekstualizatu egin behar dira, kontekstu batean egin behar dira, kontekstu kasu honetan ikasi irakaskuntza kontekstu horretan. Baditugu, jakina, ezagutza teknologikoa, baina, bueno, ona, ezagutza disiplinarra. Jakin behar dala matematika, pedagogia, edo lengua, edo dena eratua. Jakin behar dala, por supuesto jakin behar dala. Obrenak izan behar gara honetan, jakina izan behar dugula baita ere ezagutza pedagogikoa, jakina, metodologia, aldeetikan, programazioak, bata, bestea, jakina. Eta baita ere izan beharko duke ezagutza teknologikoa. Bueno, narrizko gauza guztiok ezagutzen dugu, eta gian gauza gehiago batzu, banaka batzu. Baina elkartzen doaz eta hemen, justo hemen bihotzean erdian, hiru esfera horiek elkartzen didanean, hortze dago, kompetentzia digitali dago kionez, nire ustetan bihotza. Aztu gabe,
hemen ere badaudela kompetentzia teknologiko batzuk, bai, baina hauek ez dira guztiontzako, segun bakoitzak neurri batean, hemen ze dauka. Eta hemen pixkat indarra egin beharko duke, lortu nahi badugu arrakasta nire ustetan. Sortu dugu tresna bat hori neurtu alizateko, kokatzeko zera nun dauden, egokitu dugu erdarara, euskarara guaindikanez, eta bueno, ba, hortxe dago aldizkari simple horretan. Bai? Hena gertzen da, badago bateria moduko bat, balio digula pixkat kokatzeko nola dagoen kolektibo bat, eta askotan pentsatzeko nola antolatu gero handikan abiatuta gure gauza. Modu grafiko bat adierazteko zenolako lotura harremana dauden atal guztien artean. Bai? Hauxe topatu alizateko zuen dispositiboetan, telefono mugikorretan nekez ikusi tekez, oso ondia dalako, bai? La rueda de la pedagogia bezala agertuko da erderaz, edo pedagogik guel. Hau irakorri egiten da bihotzetikan kanpora. Bai? Bihotzetikan kanpora. Eta uztartu egiten du bere baitan, pixkat, pues, dakiguna, hemen, ze, jakinean norberak jarri beharko luke bere irakasgaiari, edo bere zikloari, edo bere zentruari, depende segiten ari garen, dagozkien kompetentziak. Zer da ikasleak lortu egin behar dituena? Bai, jakinean, beti jakin behar dugu nondikan abiatu. Eta hori da beraz hemen ere abia puntua. Hemen agertu egiten dira gero Leno Bloom taxonomiarekin agertzen zian esparru horiek, betikan hasita, ezagutu, goraino, ebaluatu. Recordar, compartir, errexena, simplena izango litzake, aplikar, analizar, evaluar eta crear. Errexegua da, gogoratzia, sortzia baino, recorrido bat behar da, eta gure garapen kognitiboa gehitzen dihua. Bai? Taxonomiak egiten zuen bezala, lotu egiten du, horietariko atal bakoitzarekin aditz batzu lagundu egiten digula, bizkat artikulatzen gure asmoa. Gero urrengo atalian, ekintza batzuk, aktibitate batzuk aipatu egiten ditu erreferentzia gisa. Hau ez da katezismoa, hau da ideia bat, esplikatzen duela nola posibilitzaken gure behar izanetik hasita gehitzen joateko. Eta amaienan eskaini egiten dugu beste adibide batzuk, hauetariko zati bakoitzean erabil daitezkeen aplikazio batzuk. Adibide bezala, aplikazioak andatzen dira egun batetik bestera, eta gian nik erabiltzen dut hemengo aplikazio bat beste modu batez bestean. Hori, guzti hori posiblea da. Importantena da ideia. Ideia da importantena. Guzi, aztertu gukapazak izan gaitezke integratzeko aplikazio jakin batzuk gure kompetentziatan, eta ezpadigu asmatzen erraz, ea lagundu egiten digute anillo guzti hauek. Bai? Zirkulo guzti horiek badoaz zentratzen kontua, edo kasu honetan deszentratzen. Eta azkenengua da metodologiari aipamen egiten duena. SAMR metodologia famatua. Bai? Guztiak dira gauza ezberdin, hemen elkartu izan direnak, modu grafiko batez eta interaktibo batez gezikan egin daitezke alegin batzuk. Metodologia aldetikan, oinarrizko garapen kognitiboetan oinarritzen diren horiek, egiten diren ekintzak, ariketak eta bestelakoak, igual asmoa dute bakarrikan aldatzea, sustituzion ezea. Bai, aldatu, aumento, ya bagoaz gehitzen, pero ya estamos en aplicar, y en fin, gaitasun
kognitibo handiagoa dira. SAMR, sustituzion, aumento, modifikazion, irredefinizion. Aumento horretan gaude, bai, lehen bezala egiten duen, teknologiarekin egiteak dakar berarekin ganantzia bat. Nahiko banu modifikatzea, hemen jarri egin dute, analiziz, evaluazion, adiz batzuk izango ditugu, ekintza posible batzuk, eta baita ere, app posible batzuk, adibide giza. Eta gero baitugu beste ekintza batzuk, redefinizion horretan. Eta diala, tarea batzuk, zerekin batzuk, ataza batzuk, erabat berria diala. Lehen ezinezkoa zirala egitea teknologiak ez zura laguntzen horretarako. Han bat daude baita ere, egitariko banaka batzuk. Horiek normalean kokatu egiten dira goi mailako puntan, piramidearen punta-puntan, kokatu egiten dira. Eta beraz, hementze, honek, niri gustatzen zait jolastea honekin, elkartu, lotu egiten bitu, modu grafiko batez. Grafiko, esun dezir, modu grafiko batez, ordenagailu bat aurrian, eta onditu eta pixkanaka jun, telefonoak ez du laguntzen honetarako, nola elkartu, bueno, gero badugu beste puntu batzuk, hauetariko aplikazioak eta bestelakoak okeratu egiten degunean, lehen goideiara bueltatu egin beharko enduke. Betetzen dute, nik nahi ditudan, hauek aukeratzeko dira, hauera adibide batzuk baino ez dira, bai? Eta ez dira bakarrak inola zerez. Baina, bueno, jolasteko nik usteet balio duela. Nik usteet bide hortatikan joan beharko inateke pixkat laguntzeko sartzen teknologia gure irakaskuntzan pixkanaka, pixkat abantzatuagoa, nivel medio-alto, gorengoko puntan daudenen zako, badaude moduak gradatzeko baita hori. Zer dena ez da egiten takada batez eta guztiok batera. Aukera badegu pixkanaka. Bi eredu konzeptual edo bi herramienta txiki proposatzen dizuet ikusteko nun gauden, nun dagoen gutariko bakoitzak, eta norantza joan beharko dian. Baina, errepikatzen dena, ez dago importantena da, eta honekin amaitu egiten. Importantena zea da, gaitasunak ez dira gaitasun teknologikoa, teknozentrismoa izan da, errore bat izan da. Teknozentrismoa eta teknoinformazioa baita ere. Eta ahaztu egin dugu, justo beste punta hori. Kontekstualizatzea gure eremuan. Jarrera kontua, edukia, irekia eta eskea, eta baita ere erramienta txiki batzuk, sumeak, simpleak, balio dutela, libreak, por cierto, balio dutela planifikatzeko gure ekintza, gure aktibitatea bideo honetan. Bueno, hau xe da ideia, informazio gutxi, ideiak dira importanteenak, erraz topatzeko interneten, ni erraz topatzeko baita ere zeo zer behar baduzue, eta listo, zuen esan edara. Eskarek asko, Carlos. Ontxe arte, eskarek asko. Klik ez, klik. Klik a klik.